Bueno, eskerrik asko hemen egoteagatik, eskerrik asko ere gonbitea luzatzeagatik, eta, bueno, ni aitorpen txiki batekin hasi nahiko nuke nire interbentzioa, ez? Oratoriaren teoriak esaten du, hizlari batek beti bere burua ziurtasun oso hitz egin beharko lukela, baina egia esan niri halako fenomeno globalez eta hitz egiterakoan, klima aldaketaz, krisi ekologikoaz eta bar, bertigo pizkat sartzen zaidala, ez? Gainera, ez dut inoiz horren beste jenderen aurrean hitz egin, are gutxiago Jaio Herreroren ondoan, orduan natorrona apurtxu bat teloneroaren sindromearekin edo, ez? Herriko jaietan gazten musika talde batek, berri txarrak zea maiz edo olako talde handi bat teloneatzen duenean bezala. Baina, bueno... Zukar horia 2019ko udazkenean sortu genuen, jardunaldi batzuk antolatu genituen, bertan mailinguru bat antolatu genuen sindikatu ezberdinekin eta klima aldaketaz eta hausnartzeko, ezagutu zintugun, Ainara, geroztik nolabait zorpetuta geundela edo sentitzen genuen, zuk gure gonbitea onartu zenuelako, eta proposamena edo luzatu zenidanean, ni ere horrezegatik nolabait baiezkoa eman nuen, kontua izan zen, gure itzaldian 20 persona egon zirela, ez berrein, baina kontuak egin beharko ditugu, En fin, taldea egonkortu dugu, Bizkaia mailan gure jarduna Bizkaia mailan edo burutzen dugu, momentu honetan argindarraren presioaren arrakalarekin dinamika bat sortu dugu Bilbo mailan eragile sozial ezberdinekin, eta modu paraleloan ere, Hego Euskal Herriko norbanako eta elkarte ekologista ezberdinekin topaketa batzuen antolakuntzan ari gara. Ez da gure helburuan nolabait, trantsizio ekologiko justua litzateke, eta horri buruz hitz egin nahi nizueke gaur, igual trantsizio ekologiko justuari buruz hitz egin aurretik krisi ekologikoa edo klima eta energiari buruz zertzela batzuk eman nahi nizkizueke lehenengo. Energia elementu klabe bat izan da gizateriaren historian zehar, inglesez hitz berdin erabiltzen da energia eta boterea izendatzeko, power, eta gizarte bat gero eta energia gehiago konsumitu, orduan eta gizarte konplexuagoa izango da, eta gure kasuan historiako gizarteri konplexuenean, munduri konplexuenean bizi gara, eta liberan energia gehien konsumitzen duen gizartean, baita klase sozial mailakatze handiena duen munduan edo gizartean ere. Pentsa ezazue Bilbora adibidez egunero zenbat tonelada elikadura sartzen diren, zenbat tonelada sabor irteten diren, edo gure txorrotetako urak zelako ibilbide konplexua egiten duen, guk ura edan al izateko. Horrezegatik gure egungo garaia energia merke eta ugaria izateagatik ezaugarritu daiteke. Munduko energia konsumoari dagokionean, erregai fosilak ehuneko 85 suposatzen dute konsumo horrenak, erregai fosilak gaza, ikatza eta petroleoa dira, urren ezurren ehuneko 23,9, ehuneko 27,2 eta ehuneko 33,6. Por cierto, Europar Batasunak izendatu berri ditu gaza eta nuklearra energia berde gisa, hau berri txar bada, gezurra delako, eta, energia iturrien ehuneko 80 ez da berriztagarria, hau da finitua da, petroleoa gailentzen da hor, gutxi gorabehera kontsumoaren eren batekin, baina gure gizarteak edo gure mundua, kapitalismo globala oso petroleo dependientea da, gutxi gorabehera ondasun industrialen ehuneko 80, zuzenean edo zeharka petroleoaren eratorriak direlako, baina petroleo guztiak ez dira berdinak. Existitzen dira petroleo konbentzionalak eta petroleo ez konbentzionalak. Imaginatu ni egarri izango banintz, nire egarria asetzeko, ura edan nezake botila honetatik ura hartuz, edo igual imaginatu mai honetan ura barreiatuta legokela, eta nik pajita bat egin zurgatu beharko nukela, edo imaginatu urrori arearekin nahaztuta legokela, edo imaginatu gela hundi honetan ura kondentzatuta legokela, eta orduan nik nire egarria asetzeko prozesu konplexu bat burutu beharko nuke. Petroleoarekin antzeko zer gertatzen da, ekologista izateaz bat ere susmagarria ez den munduko energiaren agentziak 2006an ezarri zuen petroleo konbentzionalaren, hau da,
botillako uraren, petrolio konbentzionalaren erausketa puntu gorena, piko hila, deitzen dena inglesez, geroztik petrolio konbentzionalaren erausketa, estrakzioa, meseta irregular batean estankatua dago, eta goraka egin duen petrolio erausketa mota bakarra izan da petrolio ez konbentzionalarena, ez? Kanadako are bituminosoak, Venezuelako petrolio ultrastunak, Artikoko petrolioak, frakinak ere Trumpen garaian bultzada ekonomiko ikaragarria izan zuen, hause da, askoz propietate txarragoak dauzkaten petrolioak edo erausketarako ere askoz kostu energetiko eta ekonomiko handiagoa dauzkaten petrolioak. Horrexegatik ulertu beharko genuke 2014tik petrolio konpainia handienak egiten ari diren desinbertsioak petrolio toki berriak bilatzerako orduan, eta sintomatikoak dira zentzu horretan. Duela aste batzuk Peruko kostaldean milaka litro petrolio izuri zituen enpresaren gerenteak, Josu Joni jefeak, egiten zituen deklarazio batzuk El Mundoko elkarrizketa batean, bertan Antonio Burfauk esaten zuen, advierte de que habrá escasez de petróleo en el futuro por la baja inversión, ez? Desde luego, badaudela bestelako energia iturri batzuk lehen aipatu ditut, erregai fosilak ere esan dut finituak direla eta euren estrakzio puntu gorena datozen urteetan espero da gasarena, ikatzarena baliteke apurtxua gehiago atzeratzea, etozen kasutan ere 2050an edo kokatzen dute, hor bueltan kokatzen dute adituek, berriztagarriek muga asko dauzkate, eta bestelako energia iturriekin ere konturatu gara aldiro mirari energetiko berri bat saltzen badigute, konturatu gara petrolioa ordezka ezina dela. Ez badakit oso azkar noala, agian gero jaiok, agian honen inguruan gauza gehiago izango ditu, edo nera usue gero interbentzio egin bestelako energiari buruz, ez dago problemarik. Baina hori, aldiro saltzen digute, bere garaien berriztagarriak ziren, gero biodiesela zen, gero frakina zen, duela gutxi hidrogeno berdearekin, eta segurazki, mix energetiko, nahasketa energetiko horregi, gehiketa txikiak egiten dizkiote, baina petrolioa ordezka ezina da, sektore batzuetan, oso adierazgarria da, kapitalismo globalak garraioa eta etengabeko askunde hori eman alizateko beharrezkoa du, eta garraioan adibidez petrolioarekiko menpekotasuna ikaragarria da. Horrexegatik, uste dut oso esaldi borobila dela, nire lagun batek esaten zuenean, el capitalismo es un gigante con los pies de petróleo. Beraz, ondorio ez da dezakeguna da, prozesu konplexu baten baitan gaudela, baina garai baten amaieraren hasieran gaude, ez? Hau da, energia merke eta ugariaren amaieraren hasieran. Baina kontua pizkatxoa gehiago korapilatzeko, esan behar dugu ere bai, materialak finituak dira, ez? Gizarte industriala posible egiten duten materialak finituak dira. Hauze da Gallartako meategi baten argazkia, hemen bertan Bizkaian daukagu horren adibide bat, eta lehen aipatu ditut berriztagarriak adibidez, nik uste berriztagarrien alde egin behar dugula, baina kontutan hartu behar dugu ere bai, berriztagarriak urriak diren material pilo bat behar dituztela, ez da? Hildo horretatik ere, materialak eta energiak elkarrekiko menpekotasuna dute, ez? Materialik gabe ez dago energiarik, eta energiarik gabe ez dago materialik. Eta honek, teknologiaren garapenari ere, noski, eragiten dio. Uste dut, pentsarazi dutela, teknologiaren garapena dela Silicon Valleyra bizitzera joango diren mente brillante horiek egiten duten zehosore euren garajetan katxarreatzen eta, baina garapen teknologikoak material eta energia ikaragarria behar du posible izateko. Honek ez du esan nahi gailu teknologiko berririk existituko ez direnik, edo sektore batzuetan nire ustez garapen teknologikoak funtzio oso importanteak beteko ditu, baina ezan nahi dudana da ez dela mirari teknologikorik existituko, ez da? Kapitalismo globala etengabeko askundean oinarritzen da eta planeta finitua da.
Hala ere, badaude, ekonomista neoliberalak, eta ez bakarrik neoliberalak, tematuta daude planetaren mugak kontutan ez hartzearekin, ekonomia inmaterialaren mitoak, esaten du, hazkundea materialen erausketatik desakoplatu daitekela, baina hori trampa egitea da. Azken finean, ekonomia global batean, material guztien erabilpenaren batuketa maila globalean egin behar delako, ez? Ta grafikan ikusi dezakezu, ez zelan 1970 hamarkadatik, datu hauek prepandemikoak dira, baina berdin balio zaizkigu, ez, goranzko joera nabarmena izan duten elementu guztiek, ez, bai metalak, bai erregai fosilak, bai metalikoak ez diren mineralak, eta baita biomasak ere, ez da. Horrexegatik nik uste ekonomiak beharrezkoa duela begirada ekologikoa hau, ez? Eta gaur egun hainbeste digitalizazioaz eta hainbeste hitz egiten den duruan, inork ez hitz egiten digitalizazioa posible egiteko beharko litzateken kobreaz edo silizioaz, ez? Zentzu horretan ere, YouTube da mundu mailan elektrizidade gehien konsumitzen duen enpresa. Ez dakiten entzuten den edo... Bai, bale. Eta olako ordenagailu bat, ez, kontutan hartu barko genuke adibidez, ia 2 tonelada beharrezkoa dituela material erausketari dagokianean produzitua izateko. Horrexegatik, ekonomia begirada ekologiko batetik edo aztertzen duten ikerlari ezberdinek proposatzen dute, ez, merkantzietako etiketetan ezarri beharko liratezkela zenbateko kostu materiala edo izan duten merkantzia horiek, ez? Eta zentzu horretan ere, Carolina del Olmok proposatzen zuen segatik ez, langileen lan baldintzak ere bai etiketetan ezarri beharko genituzkela. Proposamentxo bada, grafiko honetan, ikusten da munduko barne produktu gordina eta energia primariaren arteko lotura, lineala dela, hau da, energia ez da merkantzia edo baliabide arrun bat, ekonomia bat hasi edo garatu dadin eman beharreko prerekizitoa edo baldintza bat baizik, ez da? Eta esan duan bezala, kapitalismo globala planetaren muga fisikoekin talka egiten ari da, nolabait, esan dezakegu, gure garaia salbuespen historiko bat izan dela, ez? Erregai fosilen herentzia trampatia jaso dugu, ez dizkiegu buelta askorik ematen ziurazki, ez? Gasolinean gaudenean gure kotxetako depositoak betetzen, baina erregai fosilak finituak dira, ez? Eta horrek, datozen urteetan, mundu mailan baliabideen konsumoan gainbehera bat ekarriko du, prozesu konplexu bat izango da, ziurazki eta ere azken urtetan ikusten ari garen bezalase, baliabidengatik liskarrak areagotuko direla, zoritzarrez, prozesu hau hamarkadak iraungo ditu, gora beratzua izango da, poliedrikoa izango da, ez da berdina Iranen bizitzea edo Euskal Herrian bizitzea, baina aldi berean atzera ezina izango da, ez da? Modu berean, moda biologikoak ere existitzen dira, planetaren karga kapazitatea 80. hamarkadan pasa genuen, 1985an jaio nintzen, hau da, nire bizitza osoa anormalitate historiko bat izan da, eta hori da, muga biologiko horiek, hau da, ekosistemak orain arte ezagutu ditugun bezala erreproduzitu daitezken gainditu beharko ez genituen mugak gainditzen ari garelako gertatzen ari da, ezta? Horrek klima aldaketara edo garamatza, nolabait energiaren txamponaren beste aldera, ez? Klima aldaketa, erabat kontrola eskanpo dagoen fenomenoa da, gizakia ez da inoiz temperatura altuetan bizi izan, eta horrela jarraitu ezkero, mende amaieran, eszenatoki asko daude zabalik, baina, 3, 4, 5 gradu altuagoko planeta batean biziko ginateke. Mende amaiera batzuetan oso urruti dagoela ematen du, baina, gaur egun umeek dena ondo badea bintzat, mende amaiera biziko lukete, ez? Eta 3, 4 gradu horien temperaturaen igotzeak, ez du esan nahi gaur 12 gradu egiten baditu 16 egingo lituzkela, konparaketa egokiagoa da, pentsatzearekin ez gure gorputzaren temperatura 4 gradu igoko balitz eukiko lituzken ondorioak, ez? Hau da, gure planetak sukarra eta oso altua eukiko lukela, ez? Horrexegatik,
zientzilariek aho batez esaten dute importantea dela garai preindustrialetatik 1,5 graduko langa hori ez gainditzea. Horrek klima aldaketa askartu eta are gehiago deskontrolatzea ekarriko lukelako. Eta arazoa ere klima aldaketarekin da beste borroketan ez bezala, zera ez, dituen ondoriak atzera ezinak direla, ez? Horrexegatik Naomi Kleinek esaten du honek klima larrialdiak guztia aldatzen duela. Ekonomilari feministek esaten duten moduan, interdependienteak gara, baina ekodependienteak gara ere bai, ez? Hau ez da ekologisten kontu bat bakarrik. Noski, erantzunkizuna guztiona dela, baina erantzunkizuna ere ezberdina da, ez? Munduko 110 aberatzenek munduko isurketa guztien 159 eragiten dute, eta kontrako aldean munduko 50 pobrenek munduko isurketa guztien 110 eragiten dute. Hau da, ezin dugu salvazioaren karta ez da ere eliten ustezko borondate onaren esku utzi, ez? Horrexegatik niri ere nahiko tranpatia iruditzen zait Eusko Jaurlaritzak darabien diskurso interklasista, ez? Fokoa ardura individualean jartzen duelako, nik bai uste dut, klima aldaketak edo baduela norbere altu personaletatik, baina behar duguna direla egiturazko aldaketak, ez? Hau da, klima aldaketaren aurkako borroka ere klase borroka dela esan dezakegu. Hemen ere esan behar da, ez? Mundu mailan klima aldaketak gehien eragingo dien herriei edo herrialde pobretuenak direla, ez? Injustizia poetiko bat edo ematen da hor, ze gutxien kutsatzen dutenak direlako, errefusiatu klimatikoen gaiak ere, igual saio oso bat hartu lezake, baina horrela jarraitu eskero, ez dakit, krisi, nahiko migrazio krisi gogorrak biziko ditugula, horrik ikusten du, nazio batuen erakundeak berak ere, ez? Herrialdeen arteko aberatzenen eta pobren arteko ezberdintasuna ere, ikusten da zelan aberatzek askoz gehiago kutsatzen duten, edo CO2 askoz gehiago isurtzen duten, baina uste dut ere, Ainarak ere pizkate komentatu du, konstiente izan behar dugula iparralde globaleko langile eta klase ertaineko personak planetaren muga biologiko eta fisikoen oso gainetik konsumitzen dugula, ez? Pentsa ezina da, adibidez gutako bakoitzak, ez dakit, ordenagailu portatil bat edo kotxe bana izatea. Nik uste dut honek sindikalismoa interpelatzen duela, uste sindikalismoa ezin duela etengabeko askundearen logika horren konplize izan, eta beste aldetik ere uste dut mugimendu ekologista edo mugimendu ekosoziala ez duela prekarietatearen tonto utila izan behar, ez? Klase kontzientzia duen ekologismo baten alde egin beharko genukela, ez? Ataltxo honekin amaitzeko, hauze da, munduko barne produktu berdina eta munduko CO2 isurketen arteko grafika ikus dezakezu ere bai, harreman lineala daukatela, hau da, askundea neurtzen duen indizea eta gure ongizatea askundearen baitan ulertzen dugunez, ikus dezakezu ezelan zentzurik ez duen, azken finean CO2 isurketek ematen dutelako gure ongizatearen alde edo egiten dutela. Horrezagatik, barne produktu berdina erabiltzeari utzi beharko geniokela uste dut, ez? Denbora aldetik pizka justo noa, ez naiz asko sartuko honetan, baina Euskal Herri mailako dependentzia energetikoa oso handia da, eta materialena ere bai, gainera harreman asimetriko batean oinarritzen da beste herri batzuekiko, hauek Euskal Autonomia Erkidegoko CO2 isurketak dira, Europar Batasunaren batazbestekoaren apurtxo bat gainetik daude, gainera Eusko Jaurlaritzaren datuak ere nahiko tranpatiak dira, esaten dute 80. hamarkadatik CO2 isurketak murriztu ditugula, baina nik murriztu baino uste dut externalizatu ditugula esan beharko genukela, ez da? Gure produkzioaren parte handi bat Txinara eraman dugunez, gu kontsumitzen ditugun Txinako produktu horiek, Txinan kontabilizatzen dira CO2 isurketa horiek, ez? Horrexegatik nik uste que es un poco hacerse trampas al solitario, ¿no? Baina, hori denez batzuen diskursoa zoritzarrez, sektoreka analizatuta, garraioa 129 litzateke, eanen industria 122 eta sektore energetikoa 134, ez da? Petronorrek bakarrik CO2 isurketa guztie, EAeko CO2 isurketa guztien 112 suposatzen du,
Europar Batasunak aholkatzen duena, baina 22 edo 23 aldiz gehiago urtearen arabera, eta batek pentsatu lezake klase politikoa edo elite politikoa arduratuta egon beharko lukela honekin, baina gogoangarriak dira, Jose Luis Undauren hitzak esaten zuenean, Petronor es una vaca que nos da mucha leche y por eso hay que cuidarla. Hori da mirela, zoritxarrez, baina sektore hauen inguruan, nolabait enpleguarekin zerikusia dutenak, zuzenean edo zeharka, isurketen 85% suposatzen dute, eta horrek guztu zer pentsatua eman beharko ligukela, ez? Horregatik galdera hauek planteatu nahi nizkizueke, zein izan behar du datozen hamarkadarako sindikalismoaren erronka nagusiak, ze paper jokatu behar du enpleguak trantsizio ekologikoan, eta norekin eta nola eraiki beharko lituzke aliantzak sindikalgintza eraldatzaileak, ez? Ez daukat lan erantzun magikorik, nik uste dut sindikalgintza oroar berdez blaitu edo berdez tintatu beharko litzatekela, eta uste dut klima aldaketa agendaren erdigunean kokatu beharko lukela, ez? Trantsizio ekologiko justuari dagokionez, esatea ez dagoela trantsizio ekologiko ordenatu baterako denborarik ja, baina aldi berean etorkizuna ez dagoela inolaz ere idatzia, ez? Etorkizuna egiten dugunaren, edo egiten ez dugunaren araberakoa izango da maila batean, ez? Horrexegatik, hamarkada hau klabea da, eta behar duguna da, aldaketa askarrak behar ditugu, eta aldi berean iraunkorrak, ez? Nik lau ardatz edo, gehiago ere egon litezke, baina pizkatxoatu gai sindikalgintza, herri mugimenduekin zerikusia daukaten gaiekin edo ustut lau ardatz euki beharko lituzkela trantsizio ekologiko justu batek, bat izango litzateke azpiegitura handien aurka borrokatzea, desde luego, abiadura handiko trena, supersurra, bastanengo arosteria, baina baita ere adibidez Bizkaian ematen ari den uraren privatizazioaren kontrako jarduna, gainera azpiegitura handien logika horren baitan ematen ari delako, Bizkaiko biztanleen 80% jasotzen dugun ura, Araba edo Burgosetik jasotzen dugu, eta modu berean uste dut ere salatu beharko genukela, duela gutxi Eusko Legebiltzarrean onartu den Tapiaren legea, Sukarrorian lanketa txobat egin genuen horrekin, udalei eskumenak kentzen dizkielako azpiegitura handien mesederako. Beste ardatz bat, trantsizio ekologiko justuarena, aldaketa instituzionalak edo exigitzea litzateke, esan zoriondu nahi zintuzte da, Elari eta Manuel Robles Arangiz fundazioari, Luis González Reyesi enkargatutako txostenagatik, uste dut, irakurri beharreko txostena dela, baina diagnostikoaz gain uste dut sindikalismoari ere bai dagokiola proposamen konkretuak egitea, Nik bat egiten dut elak aldarrikatzen duen erreforma fiskalarekin, nik erreforma fiskal berdea igual gehituko nioke, hau da, gehien kutsatzen dutenak ere, aberatzak direla, baina gehien kutsatzen dutenak ere, gehiago pagatu ezatela, lehen esan dut, trantsizio ekologikoak nire ustez errentaren banaketarekin zerikusi estua duela, txaleko horiek Frantzian lekzio hori eman ziguten beste batzuen artean, uste lan jardunaldia murriztea ere neurri egokia litzatekela, langileriaren ongizaterako litzatekelako, eta liberean CO2 isurketak murriztuko lituzkelako, iruditzen zait trantsizio ekologikoa ere bai erakargarria bilakatu behar dugula, Eta beste proposamen edo ekonomiaren berlokalizazioa uste dut behar beharrezkoa dugula, Bentsat premiazkoak diren sektoretan. Orain arte ez dut esan, baina trantsizio ekologikoa ere bai uste feminista izan behar duela, eta mugimendu feministarekin bat eginez, Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitarioaren ideiarekin bat nator, uste dut agroekologia hori ere bultzada handia eman beharko geniokela, eta horretarako neurri bat izan liteke nekaseariei oinarrizko errenta bat pagatzea, materialekiko daukagun dependentzia ikusita, 5 toneladatik 4 tonelada importatzen ditugu, eta hauek birziklatzeko plantetan inbertitzea uste dut egokia litzatekela, eta gaur, otsailaren 17an, pobrezia energetikoaren aurkako eguna den honetan, eraikuntzaren sektorea
ikusita energia asko alperrik galtzen dugula gure etxe bizitzetan eta hauek hobeto isolatzeko, uste dut horre ere inbertsioak eta garapen teknologikoa beharko genukela. Beste ardatz bat, trantsizio ekologiko justuarena, komunitate alternatiboak edo sortzean datzan nire iritziz, enpleguarekin edo zerikusia daukatenen kasuan, pentsatzen ari naiz, irizpide ekologikoak dauzkaten langileen kooperatiben sorreran, Euskal Herrian olatukopek eta egiten dute horretan dabiltzate, Estatu Espainolean REAS, Red de Economía Alternativa Solidaria, naiz eta zalantza batzuk sortzen zaizkidan, zelan eman eskala jauziak, esperientzia hauetan, edo nola atera gure burbuja militantetatik. Edozein kasutan ere, uste dut, esperientzia oso interesgarriak direla, ez? Modu berean ere uste dut, instituzio batzuekin, batez ere municipalekin, egon daitekela elkarlanketarako aukerak, zergatik ez, liburutegiak adibidez, liburutegien eredu hori beste objektu edo gailuetara ez estrapolatzea, liburutegiak udalaren eskumena dira, baina erabilera komunitarioa daukate, zergatik gauza bera ez egin, ordenagailuekin, lavadorekin, taladroarekin, edo gure egunerokotasunean erabiltzen ez ditugun gailu ezberdinekin, ezta? Modu berean, uste dut ere bai, eraldaketa sozialak dimentsio politikotik soilik pentsatu egin ditugula, baina eraldaketa sozialak ere badaukate dimentsio emozionaletik eta itxaropenek, alternatibek beharrezkoa genukeen itxaropena loratzean uste dut funtzio erabakiorra beteko luketela, ez? Nire zerarekin amaitzen joateko, laugarren ardatza, trantsizio ekologikoarena, zoriontasunaren eta askatasunaren iruditegia edo paradigma aldatzean datzan, ikuste informazioa ematea ondo dagoela, eta itzaldiak eta baina horrek berez ez duela eraldaketarik sortzen, 40 urte garamatzagu ostrukaren egiten, IPCC-ren txostenei muzin egiten, IPCC da Nazio Batuen Erakundeko klima aldaketako adituen taldea, eta beraz, nik uste gertatu dena dela Thatcherrek teorizatzen zuena edo esaten zuenean la economía es el método, el objetivo es cambiarle el alma, 40 urtetako politika neoliberalen ondorioz, gure arimaren parte bat bentsat konkistatu dutela esango nuke, kapitalismoari nahiz eta sistema zapaltzaile eta txikitzailea izan ere, aitortu behar zaizkio, jendartean sedukzio gaitasun itzela duela, burura zetorkidan jaio hori egin zioten elkarrizketa batean berrian duela urte batzu, 5 edo 6 urte, esaten zuenean 1989an Espainiako estatuan egun kontsumitzen den energia primariaren erdia baino gutxiago kontsumitzen genuen, eta ez zitzaigun iruditzen gure bizitzak miserableak zirenik. Nik uste, energetikoki eta materialei dagokienean soia den bizitza bat, baina bizipenei dagokienean kitzikagarria den bizitza bat eraikitzea posible dela eta horretan jardun beharko genukela, ez? Eta, afisa hau amaitzen joateko, Ipar Euskal Herriko bizi talde ekologistarena da, nolabait Euskal Herriaren burujabetza begirada ekosozialetik ere aldarrikatzen duena, eta jakeelak bere zuen azken kongresuan Euskal Errepublikaren alde egin duzuen, zuekin konpartitu nahi nuen irudu hau, eta amaitzeko esaten saiatu naizenaren laburpen bat, Raúl Zibekiren aipu honetan honelase dioena. Hay que recuperar, no imitar, aquel rico universo proletario que contaba con sindicatos, ateneos, cooperativas, teatro popular, universidades populares y bibliotecas, en un amplio abanico de iniciativas que incluían la defensa del trabajo, la organización del tiempo libre y del consumo, la formación y la diversión. Nik ere nire denboraren mugak gainditu ditut, así que besterik gabe eskerrik asko eta hurrengo arte.